You got a heart so big it could crash this down. Bueno, ikasle maiteok, esan bezala gaurkoen Wilson ereduko ariketa bat, selektibidadeko eredu tradizionaleko ariketa bat, nola egin erakutziko dutzuet. Hortarako aukeratu dut 2022ko ekaineko ariketa. Hemen, lehoko alderak, irakurriko datuak eta inoizku Pereira enpresak izozkiak ekoizten ditu. Azukrea modu erregularrean sugar enpresari erosten dio eta sugarren hornikuntza epea 10 egunekoa da. Beraz, hemen dago lehoko datu garrantzitsua. Hornikuntza epea 10 egunekoa da. Hone gure dago esan, ikusi egun bezala teoriako bideoan, hone gure dago esan, nik sugar enpresari itzaten momentutik eskatzeko pedido bat, bai? Eta berak nire almazeneko atien entregatu arte 10 egun pasatzen direla. Orden, nengo datua hortzen. Jarretzen dugu, Pereirak 50 kilo azugreko segurtasun estoka mantentzen du. Beraz, bigarren datua hemen, segurtasun estoka, SS berdin 50. Eta gero inoizku urtean, 7.200 kilo azukre kontsumitzen ditzu izozkiak egiteko, beraz, urteko kontsumoa, kasu honetan, 7.200 kilo jarriko horre bai, eta azkenik dinezku azukre eskaera optimoa hilabeteko kontsumoaren berdina da. Beraz, gure dago esan, guk eskatzen dugun kopuru magiko hori, kamioi bat gure almazenera datorren bakotxien ekartzen duzkun kopuru magiko hori, eukitzeko almazen ez oso handi, ez oso txiki, almazen optimo eta ideal bat, kopuru hori da hilabeteko kontsumo. Eta ontxe adize esaten duzku hemen oso apunte garrantzitsu batzuk. Obarra, 2 punto, hileak, hilabete batek 30 egun ditu, eta urte batek 60 eta 60 egun. Orduen, hilabeteko kontsumo izango da 30 eguneko kontsumoa. Data hauekin kalkulatu, eskaera puntua. Eskaera puntua, zer da hau? Hau da, nik almazenien zenbat unidade dekote zenien deitxubitzat sugar enpresari, bere kamioia, justo heldu da izen, ni segurtasun estokera heltzena zen momentu horretan. Orduan, honen formula, eskaera puntuaren formula da eguneko kontsumoa bider hornikuntza epea gehi segurtasun estoka. Orduan, hausen zenbakita ekartzen badut, badekot ez datuak, badaki segurtasun estoka 50 dela, badakit hornikuntza epea 10 egun dela, baina eguneko kontsumoa ez dakit. Baina, ojo, dakit urteko kontsumoa zen badan. Eta dakit baita urte batek, esaten doztara, urte batek 360 egun deko zela. Beraz, egitzen badot, urteko kontsumoa 7.200 bada, hau. 7.200 zati 360 egun itzen badot, badakit 20 kilo eguneko kontsumitzen doa. Beraz, eguneko kontsumoa da 20. Orduen, nik sugar enpresari ditu eta bere kamioa heldu arte nik konsumiruko ditut, 20 kilo eguneko 50 egun 200 kilo. Eta gero bete aukete, segurtasun estoka hori por si acaso, orduen, gure hau esan, 200 gehi 50, 250 unia dekote zinen almazenien, deitxu bitzat,
Sugar enpresari bere kamioi heltzeko justo ni segurtasun estokera heltzen hazenien. Beraz, eskaera puntua badekogu. Vale, bataz besteko estoka. Da bigarren puntua. Bataz besteko estokaren formula da, bai? Kasu honetan, Q magikoa zati bi gehi segurtasun estoka. Beraz, kasu honetan, Q magiko hori esaten duzku edala hilebeteko konsumoa, bai, ez dauko datu hori ondino, baina dakit eguneko 20 kilo dela, eta dakit hilebetatek 30 egun ditula. Beraz, egitzen modot, eguneko konsumoa, bai, 20 kilo horrek, bider 30, bai, kasu honetan, 20 kilo eguneko bider hilabete 30 egun, ba, Q magikoa da 600 kilo azukre. Bale, orduan nik hemen inbiotena da, bakarrik, bai, 600 zati bi gehi 50, beraz, bataz bestean nire almazen nien bedukiko dut, bai, segurtasun estoka kontuen okite, 350 unidade. Bale, urrengora noa, errotazio indizea. Errotazio indizea. Vale, bien. Formulia hartzen dugu eta da urteko kontsumoa, bai, zati ontsi bertan kalkulatu duten bataz besteko estoka. Beraz, urteko kontsumoa badakit, bai, hemen eman duzta. 7.200 zati bataz besteko estoka badekot 350, bai? Eta honen emaitza, oro bilduz izango da 20,5. Vale. Beraz, hau izango da errotazio indizea. Vale. Urrengo aldera da grafikoki adieraztea. Vale. Orden, grafikoki adierazteko beti jarretu ditugu pauso berdinak. Vale. Tenengo tamen, mire ditugu ardatz bi. Normalien Wilsonen hau pixka luzetxo egiten dugu. Markatzen dugu ardatz bako txien, ze markatuko dugun. Hemen jarriko dugu izakinak, tamen denbora. Vale. Denengo tamen markatu behar dut, behin hau espezifikatuta, ni beti markatut hemen, nire almazenien maksimo, bai, tope zenbat unidade sartzen dien. Eta, edo beste mugatea esan da, Qmax zenbadan, bai, kopuru maksimoa zenbadan. Eta Qmaxen formulia da, berdin. Nik eskatze duten bako txien, bai, pedido bat, kami batek kartuzta kopuru, bai, ez handi, ez oso txiki, kopuru optimo hori, bai, beti berdina dana. Horren, kopuru eskatze dutena kami batoren bako txien, gehi, por si acaso beti dekoten, segurtasun estoka. Horren, kasu honetan, kopuru hori 600 kilo 10, segurtasun estoka 50 kilo 10, beraz hemen jarriko dut 650, eta hemen jarriko dut, holan, linea diskontinu bat, eta jarriko dut hemen, Qmax, bale. Zer gaizo markatu behar dut, bale? Dakit, segurtasun estoka 50 martela. Hau jode buen kubero, Ez gare arkitektuak, baina, bueno, pixka zentzuagaz, más o menos hor jarriko 50, eta hemen, beste kaldian indikatzen dut, bai, zer dan 50 hori? Segurtasun ez doka. Bale, beti berdugu bardina, hemen, zifra markatu, zenbakia markatu, eta hemen beste kaldien, linea diskontinuaren ostian, ze kontzeptu dan espezifikatu. Bale, eskaera puntua baki zein dan? Bai, 50. Más o menos, hemen dikingo dut, 50. Taka. Eta hemen jarriko dut, eskaera puntua dela. Eta baita dakit, bataz besteko ez doka dela, 350. Beraz, hemen edo jarriko dut, 350. Eta bataz besteko ez doka. Vale?
Eta ontsen, falteakun bakarra da, hemen denbora ondo zehaztia. Eta hemen, jakin behar dugu, zenbat denbora tardatzen dagoen enpresa batek, bai, kopuru magiko hau, magiko hori gastatzen. Eta hemen, badakitala hilabete. Beraz, izotena da, markatu. 1, 2, 3, 4, eta 5. Hemen, horako 5 pedido edo 5 aldi irudikatuta nahikoa da. Ez dugu urte bete irudikatu bihar. Pizka eta irudikatzea 4-5 menditxo horrekin, bai, pizka eta enpresanen erritmoa zindan. Hemen jarrikot, bai, 1, 2, 3, 4 honek hilabeteak diezela. Eta ez den almargozten, bale? Nik hemen almazena topera dekot, eta hilabete bat pasatu guztien, trak, agortu diat, dena, bueno ez, helduna segurtasun ez dokera. Justo orduan txeldu biat nire kamioi hori, bale? Orduan, hemen berriro almazena topera betetzen dut, eta gastatzen noa beti ritmo berdinean. Hemen bigarren hilabetien berriro betoria kamioi bat, eta berriro beteo toperaino nire almazena. Bale, berdina hemen, pum, segurtasun ez dokera altzerakoena kamioia dator, plas, berriro almazena topera. Berriro golan, klak, berriro gora, klak, eta berriro bera. Bale? Osando. Beraz ja, 5 menditxo ditugu eta nahikoa eta sobran, bai, ikusteko enpresaren almazeneko ritmoa zein dan. Ba, holantzik, okiko ginuke. Bai, irudikapen grafikoa. Bale? Beti okiko kontutan, jarri behar dugu lakumax, jarri behar dugu segurtasun ez toka, jarri behar dugu eskaera puntua, jarri behar dugu baterbesteko ez toka, bai, izakinak denbora, baloreak, eta denbora unitateak. Eta, menditxo horrek. Beti be forma honekin, Bale, eta azkenik, bai dekogu, zer gertatuko litzateke, bai, puntuan, zer gertatuko litzateke, kasu honetan, pues, enpresa honen kasuan, niñosku, zer gertatuko litzateke, greba baten ondorioz eskaera, bai, 3 egun atzeratuko balitz, quiero decir. Enpresa horrek 10 egun tarda bordez, 13 egun tardaten badozta ez behar batengatik, bai, kasu honetan, greba bat, bale? Orduan, karo, pedidoa kamioa ez da helduko hemen. Helduko da berandu hau. Zenbat egun berandu kasuntan? 3 egun. Hemen zen bierdu, kalkulatu. Atzerapen. Egunak berdin 3, bale. Eta nik 3 hori, 3 egun horrek, bidertzen baditut eguneko konsumo batik, eta 20 kilo, bai, nik atzerapen hori kubritzeko biherko nituzke, 3 egun horretan, 60 kilo. Bale? Kalkulatu dut, atzerapen egunetan zema konsumituko nagoen. Oin, estok haustura edo dauen edo ez dauen ikusteko, konparatu behar dut zifra hori, nire segurtasun estokarekin. Eta ikusi behar dut, nahiko edan edo ez, bai, atzerapen egunetako kontsumoa estaltzeko. Eta kasuntan, 60 kilo da gehiago, 50 kilo edo segurtasun estoka baino. Beraz, hemen estok haustura gertatuko da. Konkretuki, noiz, 3. egunean. Zelengo egunean gaztekotez 20. Bale, 50 hogei kenduta, 50. 2. egunean beste 20. 50 hogei, 10 gertatuko datez. Baina 3. eguneko 20 horrek ez ditut suministratuko, ze 10 bakarrik gertatuko datez, eta hor momentu baten, gertatuko naz, ezer barik. Beraz, erantzuna ditzateke. Hau, handixau daldez, bai? Estok haustura izango du. Dakit ez da segunetan jarriko dut. 3. egunean. Eta beti mesedez jarri hau estok haustura bat dauen. Horrek dakartzan ondorio guztiekin. Eta listo. Hau litzateke Wilson ereduko selektibidadeko ariketa tradizional bat. Espero lagungarri izatea, zuen azterketako ondo prestatzeko lagungarri izatea, eta beste barik jaso bezarkada onditxuet. 'Cause you got a heart so big
it could crash.